Ba, kalera joan behar zeren nien edo eskolan ikasko itxen hauen errekreorako ordua llegatzen zeren nien, eta errekreora joan behar ginen, eta ba, bueno, ba, holan formal joan beharrien hileran eta hori, ba, pixka bat ez. Emun eskua bat abestia, ni aurretin azela eta abestio katzetik, eta guazen, guazen baratzera, han mirua ikustera, perejila, janda eta mirua, etxanda, janda, atzeko marikita, zer nahi duzu nagusi, mirua hilik da, alabizi, eta eurak erantzuten zuten, eta bizik zaten bat zuten, ostera bestu behar zen. Eta batero matek, hilik! Hor, ja, bukatzen zen abestia, se acabó, hala!